Siemens Energiek zuzendaritza postuetatik hasiko du bere berregituratze plana. Siemens Gamesa Euskal Adarra osorik erosteko asmoen berri eman eta 2 egunera egin du. Iragarpena Christian Bruch kontseiari ordezkariak multinazionalaren egitura aldatuko da eta 3 taldeetan banatuko dira taldeko enpresak, gas zerbitzuak, sare teknologiak eta industriaren transformazioa. Egungo zuzendaritzetan dauden 3 lanpostuetatik bat kenduko du. Berregituratzea konpainia osoari eragingo dio eta 350 milioi euro aurreztuko ditu urtero neurriak Euskal Adarreko zenbait langileri eragingo dien zehaztu gabe dago oraindik, baina Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako sailak bilera bat eskatu dio Siemensen zuzendaritzari. Langile batzordearekin ere harremanetan jarri da, haien kezkak entzuteko hala bien bitartean Siemens Gamesako langile batzordearekin eta sindikatuekin harremanetan dago saila, baina oraindik ez dute bilerarik egin, ez baitira Alemaniako konpainiaren asmo zehatzak ezagutzen. Arratsaldeon guztioi, Komisiones Obreras, UGT eta Elako atal sindikalek Siemens Gamesako zuzendaritzarekin bilera eskatu dute bart. Siemens Energiek iragarritako enplegu erregulazioko planaren aurrean euren asmoak ezagutzeko eta enplegu bermeak exigitzeko Madrilgo eta Lakuako gobernuei ere eskatu diete hori. Bada gaurkoan Gipuzkoako enpresen eguna du adegik, bart ordea, lurraldeko enpresen artean egindako inkestaren emaitzak aurkeztu dituzte patronaleko buruzagiek eta horren arabera azken hamarkadetako egoera zalantzazkoena eta konplexuena du Gipuzkoako ekonomiak. Patronalak ez daki zenbat iraungo duen, baina ez du uste arazoa koiunturala denik. Urte hasieran adierazi zuen moduan Ukrainako gerrak areagotu ditu orduko kezka iturri nagusiak gainera. Aldiz, eguerdiko magazinean Iker Casanova Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izan dugun, gaur gonbidatu nagusi gisa izan ere adegik bezala Confebaskek ere kezka azaldu du azken aldian lehengaien prezioak eta kostuak oro har garestitu direlako. Errentagarritasunik gabe inbertsioak eta enplegu arriskuan daudela adierazi dute biek, kezka azaldu ere, datozen urteetan lan esku falta aurreikusten dutelako, halere soldatak KPIaren arabera igotzea ez dute begionez ikusten. Bada gauzak horrela ondoko balorazioa egin du Casanovak patronalen jarreraz. Jarritzen patronalak esatea soldata egoera ez dela momentu enten posible, patronalen ustez inoiz ez delako momentua soldatak igotzeko, gauzak ondo juten ari direnean, azkundea ez zapuzteko eta gauzak gaizki daudenean, gauzak gaizki daudelako. Orduan argi dago, berentzat inoiz ez dela momentu egokia, baina argi daukaguna da berriro beste krisi baten aurrean kokatzen ari garela. Krisi honen da, krisi orokor baten, multikrisi orokor baten azken manifestazioa, eta argi daukaguna da, edo zein testu inguruan gu patronalaren kontran esaten duguna da, blindatu egin behar dela jendearen erosmen ahalmena eta jendearen gaitasuna bizitzatin bat eukitzeko eta gaur-gaurkoz diru iturri nagusia jende gienarentzat bere soldata da eta ezin dugu permititu soldatak ahultzea eta jendearen bizitza kalitatea kaltetzea. Eta ekonomiarekin lotuta ere beste kontu bat Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak esan du ezinbestekoa dela Next Generation ekimenaren parte diren berreskuratze eta erresilientzia mekanismoaren Europako funtsak behar bezala erabiltzea eta horretarako Europako funtsak gauzatzeko arintasun handiagoa eskatu du, baita errekuperazio eta transformazio ekonomikorako proiektu estrategikoetan parte hartze handiagoa izatea ere. Gure jarrera eraikitzailea berresten dugu. Ondo dakigu aukera bat duguna gure ekonomia eguneratzeko eta berpizteko. Beti ere, enplegu aukera berriak sustatzen laguntzeko. Gaiz aldatuta berriz Espainiako Auzitegi Gorenak irizpidea aldatu eta Kataluniako 9 politikari independentista presoei ezarri zizkieten indultuak aztertzea erabaki du. Hortaz, oraingoan bai, Gorenak aztertu egingo ditu Espainiako gobernuak harturiko erabaki horren kontrako helegiteak eta beraz baliteke auzitegiak zigortuak kartzelara itzultzeko agintzea. 5 epaiek eman dute botoa eta horietako 3 egin dute kasua berrikustaren alde ezetz bozkatu dutenek boto partikularra eman dute eta datozen egunetan jakinaraziko dute horien edukia. Gorenak iragan urtarrian esan zuen helegitea aurkeztu zutenek ez dutela horretarako zileitasunik, baina hilabeteotan auzitegiko 2 epaile aldatu egin dira eta horrek eragin du orain beste irizpide bat izatea. Halere, atzo azaldurikoak ez du zertan esan nahi indultuak bertan behera geratuko direnik. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak ere atzo jakinarazi zuen Europako Parlamentuak
bertan bera utzi dituela Carles Puigdemonten, Toni Cominen eta Clara Ponsantiren aurka onarturiko suplikatorioaren ondorioak behin-behinean eta hortaz, 3 eurodiputatu horiek immunitate parlamentarioa berreskuratu dutela. Pablo González kazetariaren atxiloaldia luzatzeko eskatu zuten maiatzaren 16 gainera delinkuentzia antolatuaren eta ustelkeriaren arloko Poloniako fiskaltzaren ordezkariek eskaera egin ondotik, epaiek 7 eguneko epe muga zuten eskaera aztertu eta erabaki bat hartzeko azkenean Poloniako auzitegiak onartu egin du fiskaltzaren eskaera eta horrela Pablo González kazetariak beste 3 hilabete ez egon beharko du atxiloaldian. González Poloniako espetxe batean dago behin-behinean, Rusiaren aldeko espioitzalan ugari egin izanaz akusatua joan den otsailaren 28an atxilotu zuten eta dagoeneko ia 3 hilabete daramatza atxilo. Eta nazioarteko gaietan murgildu garela Ameriketako Estatu Batuetara begira beste kontu bat berriz ere tiroketa bat izan da Ameriketako Estatu Batuetako ikastetxe batean, Uvalde hiriko lehen hezkuntzako Robb eskolan, Texasen 18 urteko gazte bat errifle batekin sartu da eta gutxienez 19 haur eta 2 irakasle hilditu baliteke hildako gehiago izatea hainbat zauritu erietxeetan hartatzen aritu baitira. Gertakaria Carmen Lobiaren inguruko eztabaida piztu du berriro eta hortaz duen iritziagatik galdetu diogu gaur magazinean Asier Blas Euskal Herriko Unibertsitateko politika zientzia saieko zuzendariari. Joaten baldin bara lotzen Amerikako Estatu Batuetako gizartean topatu ditzazkegun agertoki violentok asko dira, violentzia normalizatuta dago eta violentzia horren esangura muturrekoena da maiz gertatzen diren tiroketa hauek. Askotan gure hedabideetara iristen direnean izaten da horrelako tiroketek jende asko hildutelako edo hiriburuetan gertatzen delako, baina hiriburuetatik kanpo, zuk aipatu bezalaxe, orain arte 200 tiroketa egon dira urte hasia denetik eta tristea bada ere, nik uste hor eginoketa da jendarte horretan dagoen arazo strukturala violentzari dagokionean. Ordea Kolonbian hauteskunde presidenzialak ospatuko dituzte igandean eta Gustavo Petro bere burua ezkerreko buruzagi aurreako gisa definitzen duen ezkerreko buruzagiaren 3. saiakera izango da, presidente izateko alere dagoeneko irregulartasun batzuk atzeman dira hauteskunde kanpainan eta horri iritzi dio Bero Satrustegi kazetariak gurean. Azken inkesten arabera Petroren taldeak irabaziko lituzke igandeko hauteskundeak. Horrela gertatzen bada lehen aldiz Kolonbian ezkerrak gobernatuko du. Bakearen alde irmoki lan eginen dutela adierazi dute eta aldi berean ustelkeriarekin bukatzeko apustua egin dute. Bi ardatz horietan jarri dute fokua. Aitzitik, zuk adierazi bezala, irregulartasun salaketak egon dira. Kasu honetan antza, enpresariek langileak presionatu nahi izan dituzte Petroren aurka bozka dezaten edo zuzenean bozkatzera joan ez daitezen. Beste enpresari batzuek instalazioak itxiko dituzela adierazi dute hautagai jakin batek bozak irabazten baldin baditu. Gertaera hauek salatu egin dira eta hauteskunde behaketarako misioak delituzko ekintzatzat jo ditu. Eta lerroburekin bukatzeko gurera bueltan Joseba Sarrionandiak munduari bira eman zion ontzia liburua kaleratu du idazlaren nahia da gazteek Euskal Herriko historiari buruzko gogoetak irakurtzea euskaraz Elkanoren mundu bira abiapuntu hartuta Ares marrazkilariku batarrak sortu ditu liburuko irudiak eta Pamielak atera du. Atzo aurkeztu zuten libura Donostiako Santelmo Museoan, hori baino agerraldi jendetsuago batean Pamiela argitaletxeak kaleratu du eta Elkano Fundazioak babestu Eli Irazu editoreak eta Jon Irurzun fundazioko zuzendariak hitz egin dute bakoitzaren izenean. Gainera, aurkezpenean izan da Aristides Hernandez Ares marrazkilari kubatarra 51 irudi egin ditu liburakoan zuzen ere galegora, gaztelanera eta katalanera itzuliko dute. Kalandrakarekin batera eta Etxepare Euskal Institutuaren laguntzarekin. Aipatu legez liburuan Joseba Sarrionandiak gazteak izan ditu gogoan hain justu munduari bira eman zion ontzia idaztean eta haientzako moduko lan bat sortu du Euskal Herriko historiari buruzko hausnarketak pizteko asmoz.
Bada, eguneko lerroburuak horrela aldu diez eguneko argazkiari Siemensen herriek zuzendaritza postuetatik hasiko du bere berregituratze plana. Siemens Gamesa Euskal Adarra osorik erosteko asmoen berri eman eta bi egunera egin du iragarpena. Christian Brutz kontseilari ordezkariak artean Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako sailak bilera bat eskatu dio Siemensen zuzendaritzari. Langile batzordarekin ere harremanetan jarri da haien kezkak entzuteko Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria. Edozein enpresak kezka sortzen digula Eusko Jaurlaritzari, baina batez ere olako eragiketetan edo olako operazioetan dauden enpresak eta batez ere argitu edo argitara ematen denean erosketaren asmoa dagoela enpresa baten aldetik beste enpresarekiko. Orain arte hitz egiten ari gara, Siemens Gamesaren jabetzarekin hitz egiten ari gara Eusko Jaurlaritzatik. Nik uste dut oraindik ere jarraitu egingo dugula aste honetan, bai Siemens Gamesarekin eta Siemens Energyerekin ere bai. Espero duguna edo itxaro duguna da beraiek ere langileen ordezkaritzarekin ere hitz egin ahal izatea. Beharginak ere informazio faltaz kexu dira Siemens Gamesaren aferan beraz gertutik jarraituko dugu erosketa datozen egunetan bitartean bestelako langatazka batzuei helduta Bizkaiko metalentzak bilera du bihar patronalarekin eta prentsaurrekoa egin du gaur euren uneko posizioa azaltzeko asmoaz. Hitzarmenak berritzeko garaia da metalean, baina ez Bizkaian bakarrik araban 20 urte dira hitzarmena aldatu ez dutela eta patronalaren blokeoa salatzeko greba egun ezberdinak antolatu dituzte. Atzo izan zuten bigarren lanuzte eguna gogoratu dezagun jarraian. Arabako metalak hitzarmen duin baten alde jarraitzen du borrokan. ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, ESK eta CGT sindikatuek deitutako 3 greba egunen bigarrena izango da negoziazioak jarraitzen duten bitartean. Arabako metalgintzaren sektoreko milaka langile greban daude gaur maiatzaren 24an deitutako 3 egunen bigarrenean. Aurreko astean bezala piketeak izan dira goizeko lehen orduetan hainbat enpresatan. Manifestazio eta lanuzte egunen bidez, Araba osoko metaleko langileek bizi duten egoera salatu dute eta aurrerantzean lan hitzarmen duin bat lortzeko aldarrikapen eta borrokarekin jarraituko dutela gogoratu dute. Solo recordar que en el metal, como en el conjunto de la sociedad, no tiene cabida el machismo y que vamos a seguir luchando para que sus expresiones desaparezcan de una vez por todas. También en la lucha por un convenio digno. ¡Gora, langileon borroka! Sektoreko lan baldintzak hobetzeko urratsak emateko unea heldu da. La patronal debe sentarse a hablar de garantizar la subrogación para el personal de las subcontratas y también debe asumir poner límites a la temporalidad y la flexibilidad, porque son cuestiones vitales para garantizar que las personas del sector puedan tener un proyecto de vida digno. Se necesita igualdad para un sector tremendamente masculinizado y para ello se deben desarrollar planes de igualdad que tengan herramientas y medidas necesarias que impulsen la incorporación de las mujeres a las líneas de producción y también a su ascenso dentro de las propias empresas. Gaurkoan berriz Arabako zahar egoitzek manifestazioa egin dute Gasteizen martxoko lanuztaren ondotik patronalak sektoraren prekaritateari aurre egiteko neurririk ez duela zehaztu salatu duten, hain zuzen ere patronalaren erantzun ez da eta pasibitatearen aurrean borrokan jarraituko dutela adierazi du LAB sindikatutik Tamara Letamendik. Azkenengo greba egunatik ikusi dugu martzotik orain maiatze arte ez dituztela aurrera pausurik emon eta orduan gure ustez bazala garaia berriro kalera ateratzea, ez? Ikusten duguna batez ere eta nahiko eroso sentitzen diela, ez dutela negoziatu nahi eta jarraitu nahi duten, ez? Haien langileen baldintzak diren modukoak, ez? Era berean, ELA sindikatuko Maider Lopezek nabarmendu du, pandemia garaiko grebetan zerbitzu minimoak izatetik 50% izatera pasatu direla. Pandemia osoan egon gara mobilizazioak egiten, manifestazioak eta grebak egiten, baina zerbitzu minimoak ehunekoak izan dira orain arte, eta garrantzitsua da jakitea edo azaltzea hemendik aurrera zerbitzu minimoak jaitsi direla 50%, barkatu. Beraz, berri ona da eta jarraituko dugu greban.
Eta langatazkekin jarraikiat zozen egiteko Algontzako 25 kaleratzen kontrako epaiketa LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek irizarrek ezarritako lan erregulazio auzitegietara eraman zuten, baina LABek soilik jaso zuen auzi saiorako jakinarazpena auzitegietan egon dira bart sindikatuak eta Irizar enpresako abokatuak. Enpresako zuzendaritza aldiz ez da agertu ala saioa atzeratuta. Ekainaren 28an izango dute epaiketa eta orain Algontzako enpresa batzordea langileekin bilduko da erabaki bat hartzeko. Maiatzako 24, genukan epaiketa LABeri sartu zuen kesa, genukan epaiketa. Eta, bueno, egon ginen pentsatzen ja atxo estik, ze atxeratuko zen, ze LAri eta Komisioneseri euren kesak ez dira llegatu. Orduan heldu gara epaiketara, egon garen hiru sindikatuak, etorri da Algontzako abokatua, Irizar ez da gertu beti bezala, eta bueno, epaiketa atzeratu digute ekainak 28 arte. Orain bilduko gara langileekin, ia zer egiten dugun. Bestaldetik izeta legea betetzeko atzerako kontua martxan da eta Eusko Jaurlaritza hasia da bere kalkuluen arabera egin beharreko eskaintza publikoak onartzen aurten 8.700 eta 64 lanpostu publiko eskaintzeko asmoa du erakunde publikoetan behin-behinekoek bete izan dituzten lanpostuak egonkortzeko xedez ez dira ohiko oposizio azterketa bidez esleituko, baizik eta deialdi bereziak izango dira, bi modutan banatuko dira merezimenduen bidez eta oposizio arinen bidez. Garamendik gobernantza publikoko eta autogobernuko sailburuak administrazio orokorreko postuak betetzeko deialdian jarri du arretan. Prozesua amaitzean sailburuaren arabera, behin-behinekotasun tasa 8%tik beherakoa izango baita adar horretan. Eusko Jaurlaritzaren legealdi honetako erronketako bat administrazioko behin-behinekotasuna murriztearena da. Helburu horri begira, gaurko gobernu kontseiluan Euskal Autonomia Erkidegoko 2022ko lan eskaintza publikoa onartu dugu. Zehazki, administrazio orokor eta haren erakunde autonomoena, segurtasun administrazioarena eta hezkuntzarena. Halaber, Osakidetzak bere administrazio kontseiluan onartutako eskaintzaz ere informatu da gobernu kontseiluan. Guztira, 8.764 lanpostu dira. Azterketak beken izango dira irailaren 17an eta 18an. Gaiz aldatuta berriz Euskal Herria Bilduko eledun mertxaizpuruak belaunaldi berrientzako bereziki garrantzitsua izango den lege gisa definitu zuen atzo ikusentzunezkoen lege proiektua. Ostegunean Espainiako Kongresuko osoko bilkurara iritsiko dena koalizio subiranistak, baina ez zuen zehaztu zer bozkatuko duen eta espero du Espainiako gobernuak zuzenketen inguruan hausnartzea. Izan ere Euskal Herria Bildu abstenitu egin zen aurreko astean gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordean, aizuraren esanetan batzordetik ateratako lege proiektuak akats larriak ditu, zenbait aurrerapen egingo dituen arren. Gauza asko daude, lege honetan akatsak direnak eta akats larriak direnak, ze lege honek markatuko du hemendik aurrerako hainbat urtetako komunikabideen norabidea. Gauza asko daude, dago komunikabideen konzentrazio bat, bide ematen dio horri, beste alde batetik ere kanpoko plataformek ez dute beharrik izango hemengo legedia errespetatzeko, horrelako indefensio egoera batean ere jartzen ditu hemengo plataformei, eta, gauza asko daude, ez dago kontseilu bat ikusentzuneko gaiak tratatuko dituenak Europa guztian dagoen bezala, eta hemen ez da ageri. Beherakada eten eginda, baina ez irauliala gertatu da euskararen kale erabilerarekin duela 6 urtetik ona, hau da argazki orokorra ez aldatu 12,6 egiten dute euskaraz kalean 8 lagunetik. Batek hain zuzen ere kaleko erabileraren 8. neurketaren emaitzak argitaratu ditu soziolinguistika klusterrak eta erabilera orokorrean ez da nabari gora bera esanguratsurik, hori bere horretan bada adierazgarria. Oso bestelakoa baitzen 2016ko behaketak erakutsi zuen egoera
2011koak erakutsitako beranzko joera berretsi zuen eta erabilera orokorra lehen aldiz 1997koaren azpitik kokatu zen ikusi beharko da beraz, hurrengo neurketa joera hori nola daraman, gora edo bera, hala ere azken neurketan badira zantzu batzuk erakusten dutenak, egonkortzen ari direla aspaldian atzemandako zenbait joera eremu soziolinguistikoak erabileran duen eragina erakusten du beste behin, baina horrez gain eremurik euskaldunenetan erabilerak bera egin duela ageriratzean, azterutako eremuaren ezaugarriak oso desberdinak izanagatik hala atzematen zen, Uema udalerri euskaldunen mankomunitateko eta Tolosaldeko 93 udalerrietan egindako neurketan ere, bestalde euskararen erabilera gaztetu egin dela ikus daiteke, haurrak darabiltzate gehien eta adinekoek gutxien. Bada euskara izpide indarberrituta eta euskal herriaren euskalduntzean jauzi indartsu bat egiteko prest, horrela sentitzen dira euskaltzaleak larunbatean Donostian egindako manifestazioaren ondoren euskara aurrerak mobilizazioaren balorazioa egin zuen atzo eta Alexa Aginagalde Panteak euskarazteko bozeramailearen arabera jauzi hori egiteko beharrezkoa da besteak beste euskaren aldeko herri olatu berri eta berritu bat altxatzea. Larunbatean milaka lagunek hartu zituzten Donostiako kaleak euskaren alde izan ere hizkuntzaren egoeraren inguruko kezkak bultzatuta abiarazi zuten euskara aurrera egitasmoa. Manifestazioan gogorarazi zutenez Euskal Herri osoan dituzte euskaraz bizitzeko zailtasunak, euskararen egoera ez dago inondik inora normalizatuta eta euskara ofiziala den lurraldetan ere ez dela euskararen aldeko herri olatu berri eta berritu bat altxatzera deitu dute antolatzaileek egungo garaira egokitutako hizkuntza politika berriak exigitzarekin batera. Ordea hilabete erdi igaro da Eusko Legebiltzarrak hezkuntza akordioa onartu zuenetik eta ordutik Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legearen egitasmoa ontzen ari da Eusko Jaurlaritza. Testu horrekiko kritiko agertu da Euskal Eskola Publikoa Zarro topagunean eta haren inguruko irakurketa ezkorra egin du. Esan ez akordioak ez duela jasotzen eskola publikoa hezkuntza sistemaren lehentasuna izatearen beharra gauzak horrela eskola publikoaren aldeko protestara deitu dute eta ekainaren 5ean Bastian izango den Euskal Eskola Publikoaren jaian kalejira aldarrikatzailea egingo dute. Jabetza, titularitatea eta kudeaketa pribatua duten ikastetxeak ezin dira publikotzat hartu. Diru publikoa guztion zerbitzura jarri behar da. Interes partikularrak gailentzen direnean, gehienok galtzaile ateratzen gara. Irakaskuntza publikoak inbertsio plana behar du. Ikastetxe publiko berriak sortzea, egun ditugun azpiegiturako betzea, euskara indartzeko plana, hezkuntza ez formal doakoa eta beste hainbat. Hori egin beharrean, akordioak sare pribatuaren kostua aztertzeko konpromesua jaso du. Ustez, kuotekin amaitzeko. Sare pribatuko patronalek esan ohi dute, finantzazio ez nahikoan datzala kuotak kobratzea. Baina 6. ordu lektiboa, zein zerbitzuen eta jardueren prezio libreak dituzte. Hezkuntzagatiko derrigorrezko doakotasuna ondo baino hobeto jasota dago egungo lege araudian. Beraz, akordioaren sinatzaileek bide bat edo bestea hartu beharko dute. Kuotekin amaitu edo ez, hor dago gakoa. Eta ez zenbat diru gehiago bideratuko duten esku pribatuetara. Bestaldetik, kiroletara egingo dugu jauzi orain izan ere Zegaman da Udane Arbeo lankidea, injustu Zegama Aizkorri mendi maratoia igande honetan jokatuko da, 2 urteko geldialdiaren ondoren 550 korrikalari arituko dira lehian, zer espero da Udane? Pandemiak eraginda azken 2 urteetako etenaldiaren ostean bueltan da Zegama Aizkorri mendi lasterketa. Inoizko izen emate kopururik handiena izan du mendi lasterketak 21. edizio honetan eta orotara 550 dortsal banatu dituzte aipatzekoa. Gainera korrikalariek 52 kilometro baino gehiago egingo dituztela eta beste guztien gainetik izen nabarmentzekoa da Zegaman Kilian Jornet
korrikalaria Kataluniarra bera eta aipatzekoa gainera 10 aldiz parte hartu duela aurreko edizioetan eta 9 aldiz irabazi duela. Aurtengoa ikusteko dago, baina begi guztiak beregan izango dira eta emakumeen artean favorito argiena edo horietako bat behintzat Mauden Matiz suitzarra. Azken 2 urtetan mendi lasterketetan emandako erakustaldiak handiak izan baitira. Eta Euskal Herritarren artean aipatzekoak dira Aritz Egea, Ander Inarra, Oier Ariz Navarreta, Asier Larruzea eta Hasanai Txau veteranoa. Eta Euskal emakumeen artean aipatzekoak Oiana Kortazarrez eta Oiana Azkorbebeiteaz, baina bi hauez gain Sara Alonso gazteak ere, Sara Alonso gaztearengan ere adi egongo dira mendizale asko. Eta esan bezala, igande honetan egingo dute lasterketa eta giro ederra izango da hemen bertan. Hemen atzean ikusten dugun udaletxe parean ekingo diote lasterketari eta hemendik jarraituz Lainoazpian dugun Aizkorrirantz joko dute korrikalariek. Aurtengo edizio honetan 2 ardatz nagusi izango ditu mendi lasterketak eta horien artean alde batetik ingurumena zaintza eta plastikoaren erabilera murriztea izango dute helburutzat eta beste aldetik maratoiaren zuzeneko emankizuna ziurtatzea. Horretarako 25 lagun izango dira lanean eta mundu guztian zehar ikusteko aukera izango da Zegama Aizkorri lasterketa maratoi hau. Ondo da, udane da kiroletatik kultura arlora jauzi, Bilbon Rafael Mikoleta umentzako ipuin lehiaketaren sariak banatu dituzte gazteak euskara eta euskarazko literatura modu original eta dibertigarrian lantzera eta bultzatzera animatzea du xede sariketak eta 34. edizio honetan epaimahaiak irabazleak aukeratzerakoan gaiak azaltzeko modua eta originaltasuna izan dituzte kontuan besteak beste guztira 21 sari banatu dituzte. Bilboko udalak antolatzen duen Rafael Mikoleta umeentzako ipuin lehiaketaren sariak banatu dira udaleko arabiar aretoan. Guztira euskarazko 21 ipuin izan dira sarituak, 8 eta 16 urteko gazteen artean. 21 irabazleetatik 14 saria jaso dute eta beste 7 akzesita. Aurten 960 lan aurkeztu dira. Epaimahaiak irabazleak aukeratzekoan gaiak azaltzeko modua eta originaltasuna izan dituzte kontuan. Zeuen kezka eta gogoeta sakonenak helarazi dizkiguzue oso balio garrantzitsuei buruz. Laguntasuna, emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, elkartasuna, errespetua. 34. edizionek aurrekoak bezala Bilboko lehen hezkuntzako eta derrigorrezko 2. hezkuntzako ikasleen artean euskarazko irakurketa eta idazketa sustatzea da. Rafael Mikoleta ipuin lehiaketa 34 urteren ondoren erreferente bilakatu dela azpimarratu dute. Jarraitu zuen sormenarekin, jarraitu hitzak lotzen, esaldiak josten eta zuen imaginazioa kanpora ataratzen. Izan ere, xedea hiriko gazteak euskara eta euskarazko literatura modu original eta dibertigarrian lantzera eta bultzatzera animatzea da. Eta horrela heldu gara albistegiaren bukaerara aipatu dugu ekainaren 5ean kalejira aldarrikatzailea egingo da eskola publikoaren alde, izan ere Euskal Eskola Publikoa Zaharro Plataformak irakurketa ezkorra egin du hezkuntza akordioaren inguruan eta salatu dute ez dituztela lehentasuntza eta mobilizaziora deitu dute. Bada gaurkoan jaialdirako aurkeztutako kantua zagurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur zituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Nik ez dakit oainik handitan, zela ineten izan, baina ikusiko nuke guztautik, Euskal Eskola Publikotik datorren edo zein zikirita lehendakari. Hasita berdintasun ongo eskaintzan, kalitate daku eredu honekin bumba perantz
zun autosuperazioa modua sanazioaren burua